azukrea, ardiesnea, gatzagia, estia, intxaurrak eta errezil zagarrak. Bueno, Prest. orduan, hasiko gea, lehendabizi jarriko dugu, egosten... Esnia. Esnia, Ja, bai. jarriko dugu litro erdia nahiko biko pita egin behar dituguta, horrekin, hola nahiko. Esne honek ez du errepuntua, ez da? Ez. Hori da. Bueno, hoi da guztua. Bai, ez, Bakoitzek lehen badakigu kaikutan eta sartzen zutela Hori borni da. o harrie Eta gaur egun saltzen bueno, du erregustuak, baina kasu honetan esan hoi ez dala Bueno, baina erregustukoena. saltzen dute, ja. Bai, saltzen dute, bai. Karri izan dugunea, Ah, bai? Bai. Bueno, eta hemen eman dezakegu ere erregustua. Bai, baina bueno, gaur no toka. Ez, Hori, gaur ez. hori. Hau jarriko du irekitzen, irekita gero epeltzea, Bai. eta 36 gradu dauden momentun, termometroa jarriko dugu, tak? Ez? Biatza. Eta horrekin gero mamia egingo dugu. Baina Vale. lehendabizi, martxan jarriko dugu. Konpota? Konpota, Bai. hor, Martxan, hau bai, listo? hoi bero dugu, ja. Beru dakagu. Hor jarriko dugu. Ego zuritu guztiak bitartean? Bi sagarrakin nahiko, Bai. azalakin da guzti, Ah, bai, Vale, bai. Azala eta, bueno, normalki ere nahi gustatzen zait bere pepitakin eta guzti jartzea. Azalan eta pepitan dauke bere gelatina naturala, Bai. eta gero gogorra geratzeko Mhm. pektina deitzen da. Orduan, hau jarriko dugu ja hemen, jarriko dugu azukria. Azukria, segun ze tipo sagarra erabiltzen dugu, jartzen da. Gehiago gutxillo? Gehiago gutxigo. Nei ze gustatzen asko jartzea. Hau, pixka jetxingo dugu. Nei ze gustatzen asko jartzea, zeren sagarrak oso gozo izaten badie, igual gehiago behar dute. Normalki, kiloz, 700-800 gramo azukrea jartzen da. Nei ze gustatzen jartzea kiloa... Kilo eta kiloa. Vale, pixka Gutxixo. gutxillo. Ez oso gozo ez geratzeko. Mhm. Bueno, hemen jarriko dugu la. Bueno, hau martxan jarriko dugu la. Listo, zinere martxan. Hau lagunduko dio ura pixka batekin jartzen dugu ura txantxa Bai, bat. urratuko xut. Hasieran jartzeko ura txantxa batekin nahiko. Bai. Vale, nahiko. Oso. Vale. Eta hau utziko dugu. Eta bitarten, ni pasatuko dizut intxaurrek. Bai. Zuk zabaldu eta nik Hortxe. ni bukatu egiten. Hala, Hori mira, da. horrek ez. Hori da. Hau Trabajo de da. equipo, Hori da. Ezu gure laneako beharrezkoa. asko. Hori da. Bueno, gure laneako eta pentsatzen lan guztietako izango dela, ezta? Batzu goza bat, Bueno. bestia, eta danen artean lana bukatu. Gelditzen altzaigu ez dakit konturen bat kontatzeko. Konturen bat gelditzen altzaigu. Ja, ez zait, geratzen ez dakit. Ez dakit, ja. Ipuin bat hola, igual kontatuko dut, ez dakit. Txisten bat, ez dakit, bazoz, o kantuen egin, o Ez da, izona txiste kontatzen dik. nirez, ez. Oso serio izango dira, burro. Batzutan harrapatzen ena izona, imaginatu. Ondo. Bueno, bitartean, batzuk ostiraletan ikusten gaitue, eta esan nun gabiltzan Gipuzkoan, eta ordizin, hortzen, Goierrin erdian, Martinez jatetxean. Herri, Elizan ondon, Hori da, Andra Marikalian. Horra egia. Hori da. Ez 125 urte. Moitu gabe. datorren urtean, aurten 124. Datorren urten doia. Hori da. Festa berezi bat ospatu beharko duzu, ezta? Bueno, zerbait jai naiz pentsatzen, baina, Pentsatzen. bueno, a ber zeiten dugu. Hori da, zer pentsuen. Hori da, ondo. Zerbait serio. Bueno, serio. Ospatu inbarko dugu, ezta? Nik uste du bat. Importantena hori da. Hori da. Batzuk 20 urte indare ospatu iten dituen. Guko haintzen, 100. programa ospatu dugu handala, ez dakit, Bai? 4 aste horrela, hori da, txorienen, 100. Zeba programa ja? 100. 100 ja? 100, oandala hilabete, hola, Osa, oan 100 da gehiago. Bueno, honei indarra pixka emango diogu. Hau ja, zurituta, ondo. Zu, ze pentsatzen zu, 200 iritsiko gehala?
Bai, martxa Seguro honetan, baiet, seguro baiet. Bueno, ondo. Ez da txarra bea. Seguro baiet. Gauzak ondo egiten badie, Hori da. Hombre, eta zu pentsatzen zu eta ikusle... nahiko ondo egiten zute. Hoi esan Ai, gara ai, gaur. ez. Hoi da sustoan eska. Zangoikoa. Ez que... Bere bihotza. Ez que... Ai, ama. Ikusi da gainezka, Bere bihotza. Bueno, gaina utziko dugu epeltzen. Bai, bai. Hori susto eman azula. Norbaitek hemen salto hain Bueno, hau ja utziko dugu gola. Hau pixkatola txikitu. Gero gainen jartzeko, intxaurrak. Bai. Listo. Nahiko. Eta, bai, honekin nahiko, Bueno. Eta guain utziko dugu hau. 20 minutu ordu erdi batola. Bai. Zaharrak. Hemen egiten, gero reduzitu behar do, gero karamelizatu pixkat, eta bueno, hau berea behar do, esnea epeltzen, Hori da, orduan pixkatien honingo geha, hau karamelizatu bitartien, ezta? Bai. Hori da, bagatoz. Bueno, hemen ja... Listo, kolorea hartu du, Hori da, ja, ondo karamelizauta. Orduan dingo duna ja, da. Kopa bete. Kopa bete, hartuko dugu. Geruza desberdinekin, ezta? Zakapa desberdinekin. Bai. Hori da. 3 kapa jungo die, lehen da bizi, Hori da. jarriko dugu. Konpota, gozo-gozoa. Konpota, gozo-gozoa, probain da zuia. Ez, baina kolori ikusita eta azurria ikusi, kantidadia eta... Bueno. Hola? Bai. Gero, esnea, bere temperaturan, Eta gatzagiak goxio. Ez, bueno, botak dezakegu gatzarie, orain jarriko dugu. Bai, Ondo esan da, ondo zan da. Bai. A ber, hola, bi jantxo, bazpare, taka. Taka. Eta gainetik jarriko dugu. Hola, hola. Kopa dut hori egarrizu, Bai, kopa koktel. Koktel. Bai. Para koktel. Hola, nahiko. Eta hau ja, frigorifikoa. Bai, kontuz eraman. Bai. Hola. 5-6 minutu, eta batera bukatu ingo dugu. Hori da, bale, banatu. Xabier, honek hartu du Nola da hori, Pili? Ondo? Gorputz hartu du. Bale. Ez da moitzen. Horrekin nahiko. Geldi handau. Bale. Hori da, hementxe. Hementxe jarri. Hementxe. Gero platena jarriko dugu. Hori da, bai. Daia bukatzeko. Ba, bueno, jarriko dugu. Ez dira? Vale. Eta zuen hori tentzua jatetxean. Oza, ez dira jartzen bizu, da nahi. Eta norbaitek izan eman nahi ez direkin Ez que ogozua. postrea hola da. Hola da. Gero ja, aparte, mamila daukeu. Mamila utzikan. Hori. Hori da. Eta orduan jendea nahi bali mado, hau jar, bestela mamila. Hola, bai, bi aukera ematen dituzue. Hori da. Kopatxoan eta bestela bakatiluan, betiko moduan. Ez azukriakin, oztikin, Bai, hori da. O ez zer gabe. O zer gabe. Nei ez zer gabe gustatzen. Hori da, bai. Nei ez gustatzen... Ez zer gabe garbi gustatzen zazu. Bai, nei garbi. Nik aukera Hau postea oso goxea geratzen da, baina mamila... Ez zer gabe gustatzen zait. Bale. Bueno, hau, hola geratzen. Listo. Hau, geratzeko, ja. Bai, hemen presentatu behar dugu. Hondera eta mela. Hola, xe. Hortzen argazki jateatzeko. Eta hori, gure xeferen azken ukituak izan, eta bere gatoz.